Iazki, ariten naiz nitarteka pentsatzen, buruari bueltaka. Eta horrekoan esan nuen, miluzera bizitza bera bezalako xea. Gehiago gozatzen du, ondo pasatzera datorrenak, diru bila datorrenak baino. Una buelta bat, etxean. Eta bitartean agurtu bizagun gure lehiakideak. Ainhoa eta Maider, egia da, zuek ere etorri bere zertara etorri zineten. Zuek agurtzera. Hori da. Begira, hori da beste bat. Baina, bueltan, hemen txedarran batzazue, 10 saio gaur, 10garrena, Ibon eta Beñatekin, astigarrako anai mitikoekin batera, bigarren aro honetan. Miluzeko rekorra, hau pasue! Ahotik kendu diazu, Iazki. Bai, motel ibilizan. Bai, bueno. Anaiak eta aizpak. Gauza batzuk behar dutelako, bere denbora ez da zuk, bezala. 10 saio, oraindik ere zakurik ez dugula lortu. Ba? Ez da, importantasuna ez da ere, baina. 1.456 euro bai, Bai, beraz egin dezagun bideoztatik. Ados? Animo, neskak? Besteak beste zakua idoia eta irezirentzat, izan zalako. Gabon, neskak, ze moduz? Ondo, zakua beskuratuta, neskak, laugarren saioa zuentzat, eta markagailuan, edo behintzet, zeuentzat, 9.258 euro bilduta. Hau bai dala arrakasta izatean miluzten diratik. Ondo, gaur behin dartxu zatoztia? Bai. Gogotxu? Bai. Ongietorri? Eta arrakasta bilaguek ere seguruenik, Igor eta Miren, Aiarrak, ongietorri? Eskerrik asko. Aiarrak eta kuadrilla berekoak ez da? Senarra bere kuadrillakoa. Baina, bueno, ja urte asko da. Dena da gauza bera, ez da? Senarre mazte guztiak ere dena kuadrillan bata bestearekin. Nolatan, Igor, animatu gara? Bueno, telebistan ikusi eta, bueno, un batean gehatu eta apuntatu galgea. Bai. Zirte dozart, bagoaz. Eta nire bai, listo. Eta alaxe etorri zarete. Olaxe. Asmoa noski zakua etxera eramatea? Intentzioa. Ez? Ondo pasatze. Igorrek arrapatu du bizifelia zori atzen. Zondo! Ongietorri, Igor, Miren! Ongietorri gure lehiakideak, ongietorri etxeko danak, asteragoaz! Venga, azte parea, guazen, jolasean hasiko gara, telesail zahaleak, Ainhoa, Maider? Segun zein. Zein, adibidez? Goen kale, atope. Goen kale, forever. Oso ondo. Hor geratu zineten, ez da? Jazta. Honena ikusi dugu. Telesailekin egingo dugu jolas. Telesail ezagunak, nazioarteko aktoreak, lotu egin beharko dira, telesailekin, nordu Maira? Ni. Maian. Haino hartu lekue. Bortxe, pareak badatoz, eta iegoki, lotzen ditugun denpora. Game of Thrones. Emilia Clarke. Ai? Ondo. La Casa de Papel. Itziarri Tuño. Friends. Courtney Cox. Oso ondo. Stranger Things. Emma McKay. Sex Education. Emma McKay. Lost. Winona Ryder. Ez? Stranger Things. Winona Ryder. Lost. Evangeline Lilly. Oso ondo! Bueno, oso ondo! Bidean estroboz egin dugu behin edo bita, baina... Ez dira goenkalekoak eta denak osatu ditugu, Ongi. Telesail mundialak Stranger Things telesailean Winona Ryder ikusi genuen markatu. Eta ikusten dugu oraindik ere Friendsen klasiko bat hau Courtney Cox, La Casa de Papel eta Itziarri Tuño, haze papera hemen, Game of Thronesen Emilia Clarke, Losten Evangeline Lilly, eta Sex Educationen Eva McKee, sekulakoa, 60 puntu neskak! Oso ondo! Ideia, irati, hasiko gara jolasean, ze futbol taldetakoek zari, Basarien? Ni ez naiz futbol zalea, baina, bueno, euskal talde. Futbolean ez zuko sinisten, ez da? Zarete sinestu nazuek. Nazioarteko futbol talde mitikoekin egingo dugu jolas, nordu Maira? Ni. Hartu leku irati mesedez? Futbol talde mitikoak alde batetik, dagozkien hiriak. Hiriak. Bestetik, guazen denpera. Arsenal. Londres. Oso ondo. Bayer. Leverkusen. Bikain? Panathinaikos. Atenas. River Plate. Amsterdam. Ajax. Amsterdam. Oso ondo. Juventus. Turín. River Plate. Buenos Aires.
dela oso zalea, baina... Atera da, taula. Bestelan semek. Bai, ez da. Etxean badago zerbait orduan. Zaletasun pixka bat badago Ajax Amsterdamen, Bayer Leverkusen, Juventus Turingo taldea da, Arsenal Londonen, Panathinaikos izenak agintzen duen legez Atenasen, eta River Plate Bokarekin batera, Buenos Aireseko talde ezagunenetako bat, 60 puntu! Oso ondo! Igor, miren, ikusten duzu hemen, lehiakide trebesti inguratu da zauzi, zuek besterren beste egin beharko. Nordu maira? Miren, hartu leko mesedez. Igor, kuadrilla dana begire. Ondo utzi beharko dugu, kuadrilla dana begire. Familia, kuadrilla dana. Ozasko. Hau prasillo honek da. Hori da, Espainiako monumentu ezagunak alde batetik, hiriak bestetik. Ia, lotura, egokia egiten dugun, denpara. Alhambra. Granada. Oso ondo, Igor. Giralda. Sevilla. Mezquita katedrala. Córdoba. Oso ondo. Etxe esekiak. Segovia. Ez? Akueduktoa. Mérida. Ez. Erromatar antzokia. Mérida. Oso ondo. Akueduktoa. Segovia. Etxe esekiak. Cuenca. Sakatu! Ai! Barkau. Cuenca. Vale. Ondo! Proba etxeak bezala esekita geratu zaigulako apur bat, bukatu egin barra dago eta lana borobildu. Eta laxe egin dugu. Akueduktua non kokatu hor ura galdu egin da bidean. Bai, ez da? Han ere izango da, Kuenkan ere igual akuedukteren bat. Seguro. Edo estoldak edo izango da. Akueduktua Segovia, noski ezagunenan, Alhambrako, Alhambra Granadan dago. Etxe esekiak Kuenkan esan bezala, Mezquita katedrala Kordoban, Erromatar antzoki dotorea Meridan, eta Sevillan, Giraldilla, gozate edizion lege, 60 puntu bikote! Bale, ba? Ze maia! Bai? Oso ondo! Bai, lortu zitezken puntu guztiak lortu dituzue. Jarrai dezagun hortan. Isil-isilik kaso honetan, eta Inoak hartuko du lekua. Primeran ba, inintzioka, argotzen, zer moduz modatzen garen, hor txelau kontzeptuak, denbora. Akuarela, margotu, margolaria. Oso ondo, Margolaria. marrazkilaria, bikain. Oi hartzuna. Oso Oso ondo! ondo. Zezena. Beia, adarrak, aska, ganbela. Bale, zer da hori? Aska ez, zezen plazan? Oso ondo. Bai. Eta azkena denbora dago, Postala, ez. Aizkora. Ahí ba. Ez dakit ba, baratza. Venga, bero. Aziak, erein, babarrunak, hilarrak. Hilarra. Ai! Bale! Ondo! Baina barruen edo. Bai, Oso ondo, oso lekkak, ondo. bueno, baratza, eta gero hilarrera joan gara. Laurak neskak zera Sekulako. guztaldi, laro gai puntu! Ze zan behar diezua, eta? Lanak hain ondo egin da gero. Idoia eta Irati beste hain beste ikusi nahi genuke, Bai, Idoia, sondo, badoa laiku hartzera, eta Irati bestaldean, erne. Ea lauak asmatzen dituzuen zuek ere. Hortxe kontzeptuak, denbora. Sakatu. Baloia, futbolaria, ostikoa, gelditxu, atezaina, eskua, harrapatu, eskubaloia. Ez. Jo. Lasa Irati. Bai, Idoia? Eskularrua etzan izango. Ez. Etxea, teila. Eta hori Irati? Zutabeak. Zutabea, oso ondo. Ondo. Beste marrazki bat. Hamburguesa.
ketxupa. Oso ondo. Mintzioka. Ostikoa, gola, penaltia. Penaltia, eta azkena? Oso ondo. Bizkorri doia? Dantzaria, kabareta, makarra, punki. Zepena idoi eskara larregetik hasi. Bai, akats bakarra izan da hori. Lehenago aukeratu izana. Kabareta finxeago izango delako. Saiatu da egira zero, baina egin dugu punkira, gehiagi zabartu gara. Iru, bikan, iru noi puntu, haupa. Igor eta Miren. Igor galdezka regea zen, Mirenek hartuko du lekua, oso ondo. Eta lehen aipatutako bide beretik, Erne, kuadrilla begira dagota. Ea imintziok eta zer bonuz moldatzen garen. Apa, Miren, denbora. Perfumia, kolonia. Bai? Kolonia, oso, no? Hotza, zikina. Zikina. Hau itxita, Lehenbiziko marrazki hau. Sehaska, botak, zapatilak, lokarria. Oso ondo. Lokarriak, oso ondo. Eta azken bat. Zakua. Holtza. Lapitza, arkatza, estutxia. Zuk marraztu. Estutxia. Ez. Tapa. Demora dago, Kortxua, botella. Pala. Bete. Irina. Pentsua. Segi, Igor. Bota. Babaruna. Miren beste zozerroa lagundu. Garilla. Zakua. Oskailu bat. Oskailu bat. Oskailua? Bai. Etzen marrazkirik onena. Berak egin nahi zituen botilak eta freskatzen jarri. Barrura sartu. Bueno, ikusi egin behar etxean ze oskailu daukazuen. Bai. Baina, adi, iru asmatuta oso ondo dago hau, irurogei puntu. Ez da, no? Zozea baina. Eta markagailuak bete-beteta eta iaia berdintuta. Ba, guazen, hitz eskutura. Ni. Bai durdue. Momentuz aurretik alde txikian, eskak? Bai. Ia mantentzen dugun. Alde hori, guazen, denpora. Ekialdean, Mendebaldea. tea, Infusioa. katua, Zakurra. Vale. kukua, Kabia. usoa, Egan. generikoa, Egaztia. txantxangorria, Txoria. Oso ondo. arnasa, Birikak. muskulua, Paso. arnasketa, Paso. paso. Hortxe, diafragmarekin trabatu gara. Zotina ere, hor bueltan ibiltzen delako. Baina egia, ordurako, aitzakiarik bat ere ez dagoela. Lau zuzen erantzun da, 80 puntu. Zondo. Ba, irati beste horren beste beharko genuke. Bai. Badue, irati leku hartzen. Bortxe, zuen hitzak ere prest. Eta ia, alik eta gehien, asmatzen ditugun. Denpora. Bidea. Errepidea. Trena. Izan ez zati da, bai. Oporrak. Bidaiatu. Gutuna. Postala. Paso. Autonomia. Erkidegoa. Oso ondo. Taloa. Ataun. Irina. Artoa. Albada keinu barik? Bai. Burua. Lepoa. Pentsatu. Ideiak. Organoa. Burmuina. Sinonimoa. Garuna. Oso ondo. Erre. Amatatu.
Hipiek? Argi dago, Edo regea bezu. Regea da bide bakarra, Ez dago besterik, alde batetik eta, Idoia, hasi hor gauzu rege munduan sartzen. Unibertsoa hori zaizu seinale batzuk ematen. Eta zuek ondo erantzun da, 80 puntu neskak! Igor, miren, hemen behar da alkar ondo entzun eta ulertu nordu maira. Igor, hartu leku mesedez. Igorrek gakoak emon, eta mirenek aldala, asmatu. Hortxe berbak, banaka, guazten denpora. Txokolatea. Ogia. Elatua. Izoz. Elatua. Paso, ez dakit. Zaporea. Nata. Beste bat. Vainilla. Ondo? Argia. Iluna. Kalean. Farola. Zoragarri? Oso ondo. Pobrea. Aberatsa. Oso ondo. Azaroak. Bat. 29. Asteartea. Zuk. Urteak. Esan zerbait Igor? Bestea. Oporra! Hartu lekue! Ez dago izango, miren. Zure urte betetze egunean Oporrak. oporra dituzu eta zu ere konturatu gabe. Bai. Igor zer da, zure sekretarioa edo berak egiten dizu lan horiek guztiak. Bueno, oso ondo, apuntatu agendan. 60 puntu. Ondo. Badakagailuetan alde oso txikia momentuz. 200 puntu bildu dituzte Aranako aizpek. Zaldi Garrataunen 200 puntu ideiak eta iratik. 180 puntu aian Igorrek eta mirenek. Eta tribaren berrotatuz. Horrek ze adierazten du, baietz? Bai, larri, datorre. Guztiek asmatzeko... Interesgarri. Interesgarri. Ez esan larri, esan interesgarri. Interesgarri, bai. Hori, guztiek asmatzeko intentzio ez datozela. Ainoa, zerrekin hasi. Lehenengo taula, denpora. Zipristen du, iparraldean. Ziliportatu. Lekukotasuna. Jakilegoa. Apurra. Pilixka. Erantzunkizuna, sama, Bermeon. Arbalda da. Gezurra, Oñatin. Ziripotea. Ondorioa, Legeition. Lukana. Zipresten du, iparraldean. Ziliportatu. Lekukotasuna. Arbalda. Idoia. Zipresten du, iparraldean. Ziliportatu. Lekukotasuna. Jakilegoa. Apurra. Arbalda da. Zipresten du, iparraldean. Ziliportatu. Lekukotasuna. Ai. Ainoak nola egin dituen lanak. Eta gero errebotean ez garela bereziki finibili azkenean iratik bat zuzen eman da 10 puntu. Bueno. Eta bigarren taula, Idoia. Zeurugaz hasiko gara bebai, iausten diozuen. Badator, denpora. Aurrak katuka ibili, zarautzen. Atarrapoka ibili. Langilea, pertsona fina, antzuolan. Lakrikuna. Aurrak katuka ibili, zarautzen. Atarrapoka ibili. Langilea, pertsona fina, antzuolan. Atzapartzua. Udarea. Txermena. Arindu. Zalutu. Saiatua, Nafarroa berean. Runitua. Sendoa, mendatan. Tropea. Dotorea. Lakrikuna. Aupa. Aupa irati. Irati lakrikun ibili da oso, Taula guztia osatuta 100 puntu. Zela zaitasun, Taula dana osatuta. Orain bai, Igor miren bestarron beste egingo bagenu. Afirmatuko, noken ella? Hori da. Edo puntutxu batzu behintzat bildu. Bildu. Bale, Igor, zeurekin hasiko gara, Bai. zorte hon. 3. taula, denpora. Atzaparkada. Zarrapoa. Jipoitu. Zafratu. Zapaburua, lintzo bainen. Apondila. Konkorra, araitz betelun. Zanguna. Utzua, basaurin. Patina.
Bitxilorea urdianen. Bitxilinta, Asko. barra. Aupa Igor! Azkenean egia da, idazkari lanak ondo egiten dituela, ze firmatuko nuke, eta baita firmatu ere puntuak barra. 100! Oso ondo! Markagailuetan 220 puntu, Aranon, Ainoak eta Maiderrek, Idoiek eta Iratik 70 puntu, 280 Igorrek eta Mirenek. Eta 10garrena iritsita, errekorra gainitu dugun momentuan hortxe, edo berdindu dugunean, hobeto esan da. Berdindu. Ainoa eta Maider bukatu dela. Txera, jazta? Bai. Lanak ondo egin da, Bai. Gustora egoteko moduan zaudete, ez da? Bai. Zanakoa, 10 saio, 1.456 euro irabaziak. Arrakdeia. Eta orain bai, finkatu behar ditugu asmoak. Zer egingo dugu? Ez? Oraindik ez? Txukunduta jarri behar da kagola. Bai. Baina jari batena... nuke, neskak erakustaldi ederra, emon da, geratuko zaretela, ia zeuen buru eta ikusten duzuen zer moduz, eta zoragarria izan dela, bigarrenez, miluzen egoti, gazte-gaztetan etorri ziren aizpak, orain barriro badatoz, gazteetan bebai, baina ekitxiego urtiek pasata, eta Maider Ainoa, ze zoragarria izan den? Penaz goaz, Bai. Bigarren parteak beste honak izaten dien tarteko. Baita, oso pozik. Bai, oso pozik. Ainoa Maider, zoragarriak izan zarete. Eskerrik asko! Eskerrik asko! Agur neskak, plazer bat! Bai, segulakoa. Gertatuko zitzaizun, uste dut denoi gertatu zaigula ilaski, kantu bat bizi osoan zehar modu batera abestu, eta urteak pasata, konturatzea, letrak ez zuen hori esaten, beste zerbait esan nahi zuen edo? Eta zuzendu guk lagun bataku, da zuzendu eta jarraitzen du. Que te he dicho que no. Que te he dicho que no, esaten du. Wow, oso urrun, oso urrun. Kontua da, duela gutxi deskurritu dugula kortatuk, kantatzen du, burgez, madarikatua. Zu atrapatu arte, kantuan. Uste denuen kritika politiko-sozial bat zela, ez, kritika gastronomikoa da. Eta orain jabadetuko zarete zergatik. Teoriak dio, joan zirela Il Capo jatetxera afaltzera, eta bertako hamburguesek kalte egin zietela. Ze Il Capon, hamburguesak eskatuta kartan, irakurriko duzu, burgues hitzarekin, begira, ikusten duzu kartan, burgesak eskaintzen dituzela. Joan ziren Fermina konpainia etxera, bihotzerrea, burgues, madarikatua! Ez dugu inoiz berriz eskatuko. Horrelako zera, eta? Oso ondo, utzile borretari, eskerrik asko, zazpikia bialtzi arren. Burgues madarikatua. Egon ala, Bai, polita. Bale, zuek, bialdu argazkitzuek, eta oso gustora, erakutsiko ditugu. Erto, bigarren fasea, veteranoen leku hartuta. Bai, Leirati. Hortxe lehenengo leku horretan, bueno, zeratik hasiko gara, Igor, miren, ondo? Pausuz pausu, ez da? Txukun, tío Igorrek. Ondo, pausuz pausu. Oinak lurrean, ez da? Elburua eta lortu dugu, Erto. Elburuetako bat, kuadrilakoak isilarazea ere bazen, ez? Hemetxe gaude, mezuren bat helarazi nahi diezue orain edo? Ez. Gero, aiara joan dagoan orduan. Orduan entzungo dira kontuak, ez da? Orain entzungo ditugunak definizioak. Idoia eta Irati, badakizu nola funtzionatzen duen honek? Bai. Jakingo ez duzu. Ea bazen bat pilatzen ditugun. Biok prest, denbora. Olentzero hau egiteko intentzioarekin joan zen mendira. Ikatza. Ikatza egitera, oso ondo. Aurre eder baten bila gabiltza egoera honetan. Zoratzen. Dindandon, egu berrion, zorion, gabonak. Dindandon. Oso ondo. Artzain txikia eta artzain handia ez denak horrelakoa dauka muturra. Leuna. Pipa hortzetan duela eserita dagoen gizona. Olentzero. Oso ondo. Oilarra kantari. Kukurruku. Oso ondo. Bai. Gurekin nahi du belenena etorri emakume honek. Mari Domingi. Kanta aleluia, gaur aleluia, beti. Aleluia. Oso ondo. Zorionak, bertan ditugu. Gabonak. Pikain. 3 erregeak trakatan doaz hiri honetara. Belenera. Zoragarri, zeruan kantari dagoen izaki espiritual egoduna. Aingerua. Zoragarri, txamarra txartxo bat jauna zuri eta balioko dio gorputz eder horren. Estalgarri. Txamarra txartxo bat estalgarria. Ez dakit jabetu zareten, gaur definizioak lotura dute gabon kantekin. Ez, kara kontrotu. Amaika, oso ondo egun da marpontu! Intentzioarekin. Gabon kutsuarekin, jarraituko dugu. Igor eta Miren, zuentzat ere beste. Bai? Ea ba, denbora. Honi eragin behar diozu gaztaina erreak egiteko. Danbolina. Ondo,
txipli txaplapun egiten duen fruitu lehorra. Gaztaina. Bai, mendi aldetik datozenak bildotx bana harturik. Artzaina. Ondo, a la pícula tumpa ire responde la pícula. Tumpa. Ondo, Olentzerok meriendatzeko jango ditu arrautzatxuakin eta botila ardoarekin. Apoia. Apoiak ere baditu. Ondo, bai urde tripaundia, trala, larala, trala. Lara. Lara. La? Trala, larala, trala. Lara. Lara? Larala. Larala. Aitona bertxotan ari den bitartean, ja, barrezka dagoen pertsona. Amona. Ondo, trakatan doan irukotearen tituloa. Hiru errege. Errege, ondo. Mara elurrak txuri duzten duen lekua. Txuri? Lurra, geruza, mendilla... Zehazki? Tontorra. Tontorra edo, gailurra. Oso ondo. Momentu magikonetako bat, Trala, larala, trala, larala. Ez ote den hori, azteko momentu honetan aterako. Zortzi, horretan miren, osan da laro gai puntu. Hieroglifikoak, prestatu egingo gara. Bai. Idoia irati, danak esmatzeko gogoz. Bai. Badator lehenengoa, adi danok. Denpera. Zuaitz azpi horretan jarri dugu. Txapakean. Kanpina. Oso ondo. Txapa bat ikusten genuen edo pin bat ikusten genuen, kaletran, pina. Oso ondo. Galtzen ari dira pinak, Gerozta gutxiago ikusten dira. Berreskura ditzagun, deialdia hemen. Pin gehiago behar ditu Euskal Herria. Nik erabiltza ditut. Bai? Bai. Beste sasoi bat egun nahi oso modan zeuden txapak gure sasoien. Hori da, baina orain ja... Jarraitzen dut. Venga ba, jarrai ezan. Moden gainetik. Ondo. Bigarren hieroglifikoa, denpora. Nolakoa da, zure lankidea? Onadal. Bai? Onadal anean. Oso ondo. Irakurri egin behar zen, Onadal lanean. Han egertiburu, han. Zagoa txapelik, baina eroglio karno bitximez ez txalo ero bat, Txapelak entzeko moduko eroglifikoa hau, Onadal anean, virtuoso bat. Hirugarren hieroglifikoa, denpora. Oraindik ez dugu jarri. Eguna, elurra. Bero gailua. Ez? Hotza. Hotza, baderantzun nuen zati. Jaiotza. Oso ondo. Hotza azpian eta goian, jaieguna. Gorriz, jaiotza. Oso ondo. Gorriz jarrita izango dituzuen oski. Edo, bai, ez? Jaiotza ez. Ez, Ez. Egundo. Ezarete goroldio bila eta joaten eta... Ez. Debeka duta dago gainera uste dut, ezta? Zuk ilaski jartze duzu? Ez. Ez. Norbait, pinak eta jaiotzak galtzen ari dira denak, Laro gaita puntu. Baina, gustatzen zait? Bai. Batez ere gustatzen egin lekutan eta... Etxean txikia dituzenek eta hori da, horrelakoek. ondo. Argitxu batzuk eta bai, Bai, ezta? Zer. Txobait. Igor, miren, hieroglifikoak. Etxetik eta zelan, Igor? Bueno. Hauek. Bai. Baten botatzet eta... Eta ia zertatzen, Zerbait polita gertatuko da orduan, ezta? Bota, Igor, bota! Miren prest? Bai. Venga, lehenengo hieroglifikoa denpora. Askotan egiten ditut. Bai. Bika. Ez da mi. Ze nota da? Do, salda. Bai? Sudo? Sudokuak. Ale. Nota, sudo eta kuak. Biku ikusten genitu Nota delako. fallatu izan manu etxen erraneka. Baina, bota lasa, Igor. Nere alabak txuletain detorri naiz, zein dian zean nota guztik. Bai, benetan? Bai. Alaba musikaria da? Musikaria zikasten nahi dira. Bueno, txikiria, zike. badakite zerbait, ezta? Esan dizu, aita, notak haue dira, gogoan izan. Intzuten pendrama eta jarrita. Kostata asmatuta, ala ere. Bai, eskerrak txuletari, Baina, zeo zerbait. Ondo, bigarren hieroglifikoa denpora. Ze txarra izaten den? Bei, ez, idi. Bai? Idi. Non? Idian. Idian. Zer izan den? Idi barruan. Ze txarra izaten den? Iria. A ber? Bidi. Ez. Bidaia. Non? Bidaian.
Ze txarra izaten den? In. Iletran. Bidi, inbidi, Inbidia. Zezena, bella esan. Bai, bida, bai. Hor, txuletarik ez du ekarri hortan, ez da? Ze ote da? Ondo. Erantzun politak egon dira, didindi. Ze txarraren didindia, Dibidia. Ia hirugarren erlifikoa, guazen, denpora. Erosi alduzu. Nor da? Bai? Txan baderantzun Txampua. esate. Ez. Txanmu. Ez, musu. Umeak nola? Erosi alduzu txan... Musu, ian. Ez, bestera batera? Txampua. Ez. Txai. Txampiña. Ai, babitu gertu. Umiek musu pa. Ah, claro. Txan pa, Txanpa, ina. in a. Txampaina. Egia, Igorren alde, txampina esan du. Badago umentzako txampain marka bat, txampin. Bai, bueno, ez dauka alkoholik eta da, umei borrela... Txampina, baina... Igual baloitxo gozun, ez? Ea, konsultatuko dugu? Hor umia da. Ba ez du balio. Hogeita garru! Bueno. Badago saltsa hemen, Bai. Eta salsa batarik ezken nuela, esaldi bihurriak ere iritsi dira. Erne ba, Idoia Irati, presta duete? Bai. Seguru? Bai. Ea ba, denbora. Sentimentuekin, Sentimenduekin. lotuta, Izan daitezke. Ez lotuta. garratzak, Ez lotuta. gozoak, Daude. Daude. eta, gozoak, Ez eta. Izan daitezke. Ez eta. Saminak, Saminak. garratzak, eta gozoak izan daitezke. izan daitezke. Hau panetzak. Erto. Talde lanean, bizar. Informazioa estereoan iristen zaite, alde batetik bai, bestean. Bueno, ulertu dugu Baina elkar oso behintzat. ondo. Ea bokalak orain. Guazen, denbora. Sare. Esaera zaharrak, Esaera zarrak. egia badio, Egia badio, horrek, ez dago. harriak, Harriak, begientzako, ez da be, ba, ez da ba. biguintzeko, Biguntzeko. gai dira. Gai dira. Vale. Eta gure biguntzen gara, esaldi bat hain ondo osatzen denean. Zueko gor, hirugarrena badatorreta. Denbora. Kostaldean, Ez. hilar, Ez. Ekoizten. batez ere, kostaldean, ekoizten, den, hilar, mota baten izena ere bada. Haupa, oso ondo. Asmatzen gabiltz. Arrastoak asmatzen gabiltz. Oso ondo. Pentsakor. Pentsakor oso. Bai. Laugarrenak argituko du zerbait, Bai? Guazen ba, denbora. Oñati, Ez da o. Einaut. Einaut. Elorrietaren arabera. aia, ez. Ez ai, eta beste bi bokal, ai. Haien. Ai. Eskura. Aie, esan duzu, aie. Aiei esker, itxasua gara. Ez da sartu, baina asmatu dugu. Irati, oso ondo. Irati biztoia, Bai, 3 arrastorekin 80 puntu, oso ondo. Idoia Irati. Sentimenduekin lotuta daude eta saminak, garratzak eta gozoak izan daitezke, esaera zarrak egia badio harriak biguintzeko gai dira, batez ere kostaldean ekoizten den hilar mota baten izena ere bada. Zer da? Malkoa. Malkoak. Ikus dezagun. Oso ondo! Komo ginen eskako zundo. Malkoa jei esker, orain itxasoa gara. Eske... Malko hilarrak ere, badakizu izena zerati duten, ordaintzerakoan. Zer ditute prezioa eta, baina onak dira, Onak dira. Igor eta Miren ere onak dira, noski. Esaldi bihurrietan zer moduz, hemen txuletarik, apunterik egarri dugu, Igor? Ez? Bapatean. Bapateko tasun. Hemen ere egin behar da bota. Hemen bota. Beldurri gabe. Ea asmatzen dugun, bai? Oazen ba, denbora. Klima. Larrialdearen. Ondorioak. Jasaten. Ez. Gehien. Jasaten. Ari direnak dira. Ari direnak dira. Oso ondo. Zoragarri. Oso ondo. Igor, miren, ez da lehenenguen ganorez eta denporaz eta. Bale, bikain. Onak zarete? Zinetxi duzu ea? Onak ez. Ez? Zer zarete ba? Zaiatuak. Edadiak lotza galtziak, ekatzeik eta bixak. Ba, lotxari gabe. Oazen bigarrenaren bila. Denbora. Lurraren. Lurraren. Gainazalaren. Gainazalaren.
Egonkor. Oneako. Euneko. 10 estaltzen dute. 10 estaltzen dute, bikain! Oso ondo. Lotxari gabe eta zuzen gainera. Oso ondo. Total guztiak asmatu ditugu. Hirugarren esaldia, antolatzeko bigarrena. Bai? Denbora. 50. Ez? Desagertu. Ez? Urterako. Ez? 50. Asko. 10. Ez? Horietako. Ez? Bi. 2000. 2000. Eta 50 urterako. Asko desagertu ingo dira. Horietako asko desagertu ingo dira. Bai! Ni isilik geratu naiz. Sartze banaiz bagartu besterik ez du egingo. Igor, bikain eta John Gong zain egon da. Zeuk esan arte eta esan eta. Bale, sartu da. Demora barruan, Ondo. Lauak asmatuko da genitu. Kuadrillan bertxoak, Bertxona gainera, bai? Demora. Ez ahi. Egituraren... Argentinaren. Argentinara. Juanes Gero. Perito Moreno. Da. Besten. Ez da bez. Batzuen. Ez da ba. Bizitatu beharreko bat. Hori da, baina oso ondo, 3 arrastorekin 80 puntu eskuratu dituzuelako. Igor eta Miren eta arrastoek diote, klima larrialdiaren ondorioak gehien jasaten ari direnak dira, lurraren gainazalaren 10% estaltzen dute, 2050 urterako hoietako asko, desagertu egingo dira. Izen propioak bentzunda, zeri buruz ari gara. Izeberra? Izeberra, ikus dezagun, komodina jokoan? Lur... Glaziarra. Bueno. Eugat ja nola ditze jo, Aian ere badaude, sekulakoak. Batzutan. Iriak tirak aritzen dira, glaziarrak botatzen batera eta bestera. Tira, badatorrela soka dira, eta interesgarri, Idoia eta Irati 280 puntu, eta komodina, Igorrek eta Mirenek 200 puntu. Komodina falta. Eta sokatiran badakizue, askartasunak eta denbora galtzeak eta garesti ordaintzen direla prest, bibikoteak? Guazen, sokatirara. Igor Miren, zebukin hasiko gara, denporarik, galdugarik, alba da. Txanda pasa horiek bai, egin behar badira. Azteko prest? Guazen, denpora. Gipuzkoako zein herritan dago erremonteko pilotalekua. Ternari. Oso ondo. Idoia Irati, denpora. Zein izkirekin adierazten da Euskal Herria matrikuletako pegatinetan? EH. Oso ondo. Igor Miren, denpora. Zeintzuk dira bakarrik keinuak baliatuz antzesten dutenak? Mimoak. Oso ondo. Idoia Irati, denpora. Zein perkusio tresna jotzen zuen Antonio Matxin kubatarrak? Feak. Marakak. Marakak, oso ondo. Feak. Bueno, marakak ziren. Feak da erantzun posible bat. Marakak eta maraketako puntua bezelatxe batera da bestera saltoka da biltzala. Akatsik bat ere ez momentuz, 1 segundo. Igor eta Miren, eutxi horri. Igor Miren zegoen txanda, denpora. Zeren bidez markatzen du ordua erloju analogikoak? Zenbaki egin. Horratzak? Horratzak. Zertzen patakon pertsonaia bizkaitarra? Pirata. Bide lapurra zen. Non eramaten ditu opariak olentzerok etxez-etxe? Sakuan. Bai. Bai, pirata itxura eman zioten igual pirritxek eta porrotxek. Bai. Baina daukanari kendu ez daukanari emon, eta bar, daukanari puntuak ematen ari zaretezuek, Idoia eta Irati eutxi zuenei, gogoan izan komodina hor dagoela. Neskak, denpora. Untza taldeak aldapan gora kantan aipatzen duen laugarren elementua, lurra, sua, ura eta... Aizea. Kultura. Nola esaten zaio euskara gorroto duenari? Euskara foboa. Oso ondo. Halakorik ez, Niluzaren bezaldean noski, euskarazaleak denak, puntuzaleak ere bai, Igor eta Miren atzetiko bat, baina denbora ere badaukagu, komeni bizkor eta zuzen erantzutea noski. Goazen denpora, zenbat zabor sortzea du helburu hondakinak murrizteko estrategiak? Zero sabor. Oso ondo. Idoia Irati, denpora, nola du izena euskal kantagintzari buruzko berriaren atariak? Badok. Bikain. Igor Miren, denpora, nola esaten zaio artista batek diskoa iragartzeko banaka ateratzen duen abestiari? Singela. Oso ondo. Idoia Irati, denpora,
Zein da Frantziako literaturako saririk entzutetzuena? Komodina. Goncourt saria. Goncourt, hori zen, baina komodina, erabili dugu. Eta markagailuak berdinduta ez dauden arren, egoera bai, komodinik ez dagoelako ez alde batean ez bestean. Igor eta miren, 59 segundo oraindik ere, eutxi puntuei, Denpora. Esaeraren arabera, goiz gorriak zer iragartzen du arratserako? Eurila. Oso ondo. Neskak, denpora. 2023ko nazioarteko zekirol ekitaldiko kartela diseinatu du Raisa Alaba artista arabarrak. Paso. Turreko kartela. Zenbat metro karratu ditu hektaria batek? 1000. 10.000. Zein urtetan sortu zen Uema udalerria euskaldunen mankomunitatea? 82an. 11. Zenbat kanpaika da jotzen dira goizeko 10etan Tenerifen? 10. Amar. Karo. Bai? 10 gero 9. Amar. Ordu bete gutxiago denez ez, baina bertan. Bai. Rampan jartzen. Iratik 10, eta horrekin geratu gara. Baina ordurako puntuak 10naka bestaldera bidali ditugu, Igor eta miren, aurre hartuta eta 15 segundo faltan. Bikote denpora. Gipuzkoako zein herritakoa da Jakob Errekondo agronomo eta paisajista? Zurbil. Oso ondo. Neskak denpora. Zenbatean behin ematen dituzte albisteak Euskadi irratian? Orduero. Oso ondo. Eta ordu betez, 6 segundo falta irakasu honetan, ariketa bukatzeko. Igor eta miren, zoi badazpada zuzen erantzun, Bala, bai. Denpora. Bizkaiko zein herritan du egoitza Artegrama antzerki konpainiak? Bilbo. Aulestin, nola esaten zaio kirol txapelketetako azken partidari? Finala. Finala, erantzun zuzena da, eta finalerako txartela eskuratu duzu hain zuzen Idoiak eta Iratik 229 puntu, Igorrek eta Mirenek 261. Idoia Irati bikain gaur de, ja veteranoen leku hartuta, gure bi irakasleak, este moduz? Ondo. Ondo, gaur finalik ez, baina saio zoragarri bat bai. Urrengo 1000 luze arte. Eta hauxe da, 1000 luzera iritsi, eta lehenbizik egunen ja finalerainoko bidea egitea, Igor eta miren. Dotore, Ondo pasatzea sekatu. Bai ez da? Hortara etorri baitarrete? Bai. Azkenean, bueltan, bueno, orain, finalean, ondo pasa baino, zoazte diru bila. Bain saiatu. Aldela, ez da? Orain arte ere pilatu duzu apur bat, 261 punturekin sailkatuta, 261 euro zuentzat jazuzenean. Gaurko bokatak kuadrilari zeuek, ordaintzeko moduan. Denak. Jaunekin kuadrilako zorra bukatu dira. Hori da. Eta hori baino menu on bat ordaintzea aldera, zakuan jokoan gaur, 1098 euro. Bazaku hori eskuratzen badugu asko zobeto. Eskia egiten duzue? Ez. Ez. Saiatu bakarrekin gina. Saiatu zineten? Saiatu. Bueno. Eta kuadrian junda, baino... Eta zenbat bueltatu zineten? Dano bueltatu ginen, eta osoik baino. Sikiera. Eski estazioekin, egingo dugu jolas. Adi, zakuaren bilagoaz. Eremuak. Euskal Herria, Andorra, Katalunia. Ondoren azalduko diren eski estazio hauek zein lurraldetan kokatzen diren. Asmatu beharko duzue. Prest? Bai. Oso ondo. Lehenengo da. La Molina. Euskal Herrian, Andorran, Katalunian. Andorra. Andorran, jarri dugu. Urrengoa. Fal Arinsal. Katalunia. Andorra. Andorran. Abodi. Katalunia. Andorra. Euskal Herrian, Andorran, Katalunian. Katalunia jarriko du. Katalunia.
Larra del Agua. Euskal Herria. Bai. Euskal Herrian. Bakeira Beret. Katalunia. Katalunian jarriko dugu. Irati. Euskal Herria. Euskal Herrian. Boitaul. Katalana izan behar, baina Andorra... Katalunia. Katalunia jarriko dugu. Egon da? Ez. Lekuren baten? Bakeiran. Ez. Akabo. Eta, bale. Kandantxun. O formigal, gehiago ez. Ba ikusi egingo dugu. Bakeiran egon da, Bakeira Bereten. A ber, Igor Katalunian egon zen, bai? Osondo, Boitaul? Osondo? Diagondo, Bakeira Beret, Lleidako Aran, Baldaran izenekoan kokatutako eski estazioa, eta Boitaul berriz, Lleidako Boi izeneko Aranean. Pal Arinsal, Andorrako eski estazioa dela esan dugu. Zuzena da? Bai. Bi sektore ditu, bata da Pal, eta bestea da Arinsal. Ondo. Euskal Herrian jarri dugu, Larra del Agua, bai? Osondo, eta trukakia. Erronkariko Bailaran kokatutako iraupen eskiko gunea, Larra del Agua. Irati Euskal Herrian, La Molina Andorran, Abodi Katalunian. La Molina kindakate, bueno, Abodi gine bai, Baina La Molina, Vuelta Ciclista Espainian de jotze dute uste txirrinaz, baina ez dakit Andorra, Katalunia. Era baieko dugu, trukakia Igor? Hola utziko da. Venga, utzi eta fuera. Horrela utziko dugu. Bai. Ba, trukakiek enduko dugu. Irati Euskal Herrian. Bai? Bai, Iratiko Oianak eta Oso eta Aspe Aranek inguratze dute. Haure, iraupen eskiko estazioa. Zalantza geneukan La Molinarekin. Bueno, bestiakin, bai. Pillakin. Esate baterako. A ber, Andorran edo Katalunian, zen. Andorran jarri dugu. La Molina, Andorran zuzena da? La Molina, Katalunian, Abodi, Euskal Herrian. Abodi, hori da. Zaraitzuko Bailaran. Eta bidea aldapa bera egin dugu, gero goratu zaigu bukaera aldean. Alere, lanak zoragarri, aiako bi harri bitxi, iritsita ezigulako miluzera, Igor eta Miren, mundial, osondo. Bortxe, leheneko eurotxuek eta dirutxuek eskuratuta